Kaixo lagunxo, hemen gaur jolastun gaugea Doors joku bat. Gaitxa, ze gogoak ireizea zuitz egiten, gaitxa laguntza. Aita. Kaixo laguntza, aspaldiko. Bueno, hasiko gea jolasean. Jolastuko gea joku batera dagoela oso de moda. Bai. Jetxi, bestela ingo du, ekua. Hola, nahikua, ez? O behar dezu volumena. Bai, vale. Ah, bai? Bai. Jole, baudan kaskoa jarri, baina ez. Ez que ingo du... Zergari behar da volumena. Ba, monstruak entzuteko. Jolin, ja. Por ejemplo, dago bat egiten dizula. Por ejemplo. Bai. Bat egin dizula zer. Jo, behar da igual kaskoa, jantzi. Claro, ez que esate ditu nahi, behar diala... behar da entzun jokua zatia de monstruak. Ordan, jarriko antziko ditu kasko batzuk, zorionetan jaso zituen kasko batzuk con camuflaje militar. Bai. Dira de gamer. Gauza da, unaz, hasiko dela jolasten nitzen ingo diot, eta ez dit tutik ulertuko, edo tutik entzungo, zatiago kaskoekin. Unaz? Bai. Zute jazu? Bai. Bai. Bitu, oso ondo. Ba, bueno, hemen hartu behar dugu giltzao. Vale, hau da Doors. Bai. Uste zute Roblox izateko grafiko oso onak dituela. Bai. Nere ustez, batez ere argiak eta hoi, oso ondo dago egine. Bai, dena oso ondo. Vale, eta, bueno, azten hau da hotel bat dezela. Bai, daude egun ate eta iritsi barzera egun garren atera. Bitu, egungarren atera. Sobre bat. Lag. Ai. Lag. Bale, baina... argitu dituzu gitzak hotelekuak, ez? Gitzak ateak irikitzeko. Batzutan, beste bat. Eta zer monstruak atatzen diamen? Ba... Gehienak ateratzen direna dira Rush eta Ambush. Direla batzuk kajoietan izkutatu behar zehala. Bale, da Rainbow Fresh antzekoa, Ez atutik antzekoa. Gero daude, bi ateratzen direla bi aldiz partida bakoitzean. Hoietako bada figuras eta bestia zik. Bale, atatzen dien enean, zuk esan zein dien. Bale. Figuras pasatzean nik ez dut inoiz lortu. Figuras, soy el figuras. Aita euskeraz, El figuras naiz. Aita. De figuras. Jode, figuras ez da euskera, baina, bueno. Deitu dezake joa nola dian, izenak? Figurazik, gero figuras. Figurak, euskera. Figurak. Sin, euskera, sin. Sik. Begiak. Begiak. Ez, begiak dira aiz dela beste monstro bat. Aiz, begiak da aiz. Nik esango diot bere izena normal, bale laguntxo? Venga, ba, laguntxo. Sik. Hau parte oso zaila da bilat. Bueno, eman diogo mendikan agur bat, gure laguntxoari Mitchell Mitch. Ikuste ditula gure bideo guztiak. Eta zaten du oso ondo pasatzen duela, orduan. Hau, bideo dago berari eskeinita. Bai. Asko gustatzen zaizkio gure bideoak. Ondo garabatzen da. Bueno, hemen jartza galetzen duen naxe Titaniceko zean. Aurkituin behar dut giltza. Bale, baina sobreak eta ez di hartzen orduan, ez giltza bakarrik. Bai, giltza. Eta goean zati jartzen du, zin badezu, goea desegin dezakezu? Ez, hemen eskutatzen azpian eskutatzen zea, totzen bada zik eta eiez eta Rush. Dira pizkat izenak inglesen. Timothy Rush. Entzotea zu kaskoekin? Bai. Oso ondo. Timothy beste... Timothy, bai. Timothy beste monstro bat da. Da armi arma bat batzutan ateratzen dena. Armi arma? Bai. Bueno, ba. Ze zaila ba, giltza aurkitzea. Giltza aurkitzea, oso zaila da. Ja, baina beratatzen dian Timothy eta besteak. Timothy, armaioetan ateratzen da. Ez kajoietan, ez armaioetan.
Zein igual hemendik. Bueno, ba, gure unax ekarri ditu nota batzuk klasetikan pasada bat. Gabon hauetan dago superlasai, zati ekarri ditu kriston notak, baietz? Bai. Dago superposik, denak gaude superposik. Eta ingintza bat aurkitzen badu, ja izango da la letxe. Dirua, diru ba? Bai, diru pila. Diru bara, barra. Ai, ama. Bueno, ba, esan genuen egingo ditula bideo asko, baina oso liatuta ibili da. Unaz, klaseekin, edo futbola, eta kize. Ja. Gaina, ari da jolasten asko futbolea, nada? FIFA. Aurkitu dut. FIFara. Aurkitu dut. Eta jolasten da asko mobilekin. FIFA. Eta aurkitu dut. Bai. Behatzi garen atean digan? Eta seria, Ai! Ai, ama! Monstro bat dator! Mutru! Hoi da Rush! Hola! Hoi da Rush! Rush! Ui, eta ja junda? Bai. Eta nola dakizu? Ja, entzuten denean erortzen direla argiak... argiak... Zuek entzuten zuten laguntxo, eta Bai. unesek bai berenik, ez? Ati gaude kaskoekin. Argiak erortzen direnean, Rush juten da. Rush. Argia juten da, eta ja Rush ez dago. Bai. Rush. Baina Rush egiten da arpegi bat bakarrik. Maika, argia junda, Rush. Oi ama. Oi ama. Rush. Txiskeroa daukazu. Bai. Argitzeko. Vale. Que Rush. Ja. Rush. Ze divertigarria da jolastea. Rush. Hola. Hala! Zizan da, bai. Hau eroi da. Unax eta Rush. Como beto hauria egiten du kanpoan. Bai. Hola. Que guai, Que terrorífic. Bai, getz. Bai. Eta irigitzen dituzunean ateak jaukatzen da jokuak. Bai. Bueno, egin behar duzu azken zerbait. Azkena zerbait, bai. Figuraz berriro ateratzen da, egungarren atean. Ai, Bueno, nahiko entreteniga. Eta iritxezea egun ateak irekitzen? Ez. Irekitzen? Ez? gehiena 50. Hola, bakarrik. Osea, queda super saia, hau. Bai. Rush. Ai, ama. Ai, ama. Ai, ama. Ze, nora dator? Tzen. Bai. Tzen. Ai. Osea, Rush. Bai. Bitu hortikan junda. Bai. Eskortikan juten da. Hogeita bat. Ai, dago, begiak! Ezin ditut begiratu. Horxe bertan daude begiak. Ezin ditut begiratu. Pasa ber naiz horrela. Justo dago hor barruan. Ja. Begira. Ez dut ikusiko. Giltza berriro ez. Ai, ze zaila da. Bueno, beste giltzat aurkitu du hemen unez. 22. atea, bueno, ja gutxi gelditzen dira. Sigren persekuzioaren arentzat gutxi falta da. Zertarako? Sikaren persekuzioa. Sika. Sik. Sik, bila, sika. Sikaren.
Ai, hementxe dago. Ai, Hementxe dago. zein txika. Aiz. Hortxe bertan zegoen. Ah, bale. Ikusi dezu nola junda Ba, gauz zer da, argi beltza bat. urdin hori? Bai, aizen. Aiz. Ui. Vitaminak. Zentraminak. Ez deitzen dira vitaminak. Vitaminak. Bueno. Hogeita zazpigarren atea daukazu. Eta nola dakizu segiltzak dituzun? Ze? Nola dakizu segiltzak dituzun? Segiltzak. Bai, beti aurkitzezu, kuartoan aurkitzen da beti giltza atea. Gehienetan. Bueno. Hogeita esortzi. Hogeita esortzi. Egin dira zerbait piz. Pis? Egin du pis, zerbait. Hori beti atatzea berdina, ezen da. Zik. Ba, ez az? Ja, Andrew, Hoi da rush. Rash, hori, rash. Rush. Idazten da rush. Rush. Hogeita hamaika. Niri egiten oso nervioso jartzen dit, egiten duten... Urduri, esaten da. Oso urduri jartzen nau. Oso urduri jartzen nau, egiten dunean pss. Pis. Begiak ja etortzen da zik. Eta hain gorde xea. Hor. Honez. Begi hori begiak, bueno. Jozen ba begi daude, ez? Zeri? Hau da, leku hau da, jarrin behar dituzu kuadruak diren lekuan. Ah, vale. Eso da. Ah, Hau hemen da, hori por ejemplo, hau adibidez. hemen... Hori beste puntan, hori hori, Au. hori ikusi. Konfunditu naiz. Nastu naiz. Nastu nahi, Vale. barkatu. Ya está, zik. Ja, han bukatu zaita txiskeroaren gaza. Ah, vale. Hoi bo. Ez ezator. Jona da izu datorren ala ez. Ah, bueno, claro, soñoik ez entzuten dizut. Nik ez nuz soñoik entzuten. Beste txiskeru bat. Quiero de gas. Monkey. Oi! Hoi da Timoti. Timothy. Ai. Hoi izan da Timoti. Pedazo susto. Bai, kriston sustua ematen du. Triston. Timothy a mi Ui, alma. dator zik. Ui, zik. Zainu gordek xea. Begira, laguntxo? Soy zik el poligonau. Ai, ma. Ai, ma. Ah, hori ze pasa, eskutatu? Korrika egin. Ai, zik. Jolines. Buah, chaval, que estrés. Ai, erritzea. Pasadet! Bien. Oiga, hor dator. Ah, ya está. Bai, Ah, qué bueno. batzuetan asko zailagoa da. Ah, chaval. Gase susto. Zergaiti daukat txiskerua utzik. Utzik. Utsa? Bai. Oh, Gantzua! Hoi dateak irekitzeko. bai, gantzua. Eta dirua. Ai, tirita. Eta diru Behar bat, nun. diru bat, okazua. Bai, baina dirua joko honetan asko importatzen du. Bai, bartu. Bai, egin dut. Ja. Ui, bitu, eta giltza bat, jo, Ui, laizter dato figuras. Figuras. Figura. El figuras. Eten du hoi, ez egit, auzo bateko kikia, el figuras. El figuras, el rulo y el macarra.
Eske figuraz oso zaila da pasatzea, Ja. Niri pila batetan hil dit. Askotan. Da, Jonasek behitzaitu bideo asko joku honenak, joku honetakoak. Ikusten zuz kanala da hoi, bada tximaluze hoi, dala mexikanua da. Ze tximaluzea. Tximaluzeak dituna, bat hola mexikanua bezala ikusten dezula asko, de Doors. Ez dakizein esaten dezu. Joli, nuna ez, kanal bat egoten zegoten, dagoela mutil bat tximaluzea duna. Tximaluzea da melenak. Ui! Eta Laizter da dator, mexikanoa aita bez- figuras. Bai, mexikanoa bezala, eta esaten du, ai, que susto. Oi, eze da. Figuras. No, pues os chico. Junin da figuras. Hor dago. Ez zaitu ikusten, ez? Ez. Ezin dizu ikusi. El figuras. Liburuak aurkitu behar dira. Bitu. Duzen ba, liburu irakurtzeko, naz? Azkaiatik adigo da zaitezke, o? Ez. Ai, figuraz dator ustez. Ai, figuras. Ez dakit, unasek ikusten du kanal bat, eta zela tipo bat tximaluzeekin mexikanoa dela, eta jolazten da asko joko honetara. Hemendikan dator. Eta gero bai ikusten du asko, eta joko hori nola ikusi genuen behin Iker Unzu jolaztu zuna. Zein? Zela lo de... Nola zen los dibujillos animados oiek begi beltzekin. Nola zen. Jo, eske beste joko daude. Bai, jo, nola... Cat, no sé qué, cat. Zerbait del cat. Bueno, el misi bokatu con el peligros, ¿no? Horrores. Entzun dit. Entzun dit. Ai, ze kakaguria. Ezke mendikan entzuten da liburu bat, baina ez dago. Liburu bat entzuten dira? Bai, egiten du nola brillatzen du eta baina hemen ez dago. Dago figuras geometricas. Ezin ditut hauek ikutu. Bestela soinu egiten dut. Baina liburuan nabaritzen da zein hartu behar dezunez. Aldatuko du kolorez edola, ez? Oso gertu dago. Ai, ama, figuras. Oraindikan ez dut ez da liburu bat aurkitu. Ja, bai. Eske oso zaila da, Ai, figuras. Hortxe bertan dago. Figuras geométricas. Bueno, bai, zer joku bat ikusi genula Iker Unzu jolasten una, ez guatzatzea? Gatatzen zela unos bichos, txuri beltzean bezala edo marroiakin, margotua bezala. Eta zen... Spor! Spore! Espore badaukagu, espore. Zuten zinean leku batetikan, eta atatzen da katu bat beltza. Aurkitu dut bat. Begi beltza batekin. Liburu bat, opa. Aupa. Vale, a forma hoi lau. Vale. Lau, zer da? Hexágono. Una ez hoi jakin bat zenun, hexágono. Bai, badakit. Bueno. Ai, almarito. Normailua. Por si acaso. Bai. Bendi. Eta juten zanik erutzu por tubería, osea, logela batzuk, hola, con tubería, ez da, hola. Logerak... Zein egin du biz...
Bai, etorkizun kartelak bezala kartuarekin, eta zatezun, zen hotel bat bezala, edo... Habitazioak Bai. horiak ziren. Bai, horiak eta... Bendi. Bale. Eta joko hori zer da? Free edo fro? Zer da free edo fro? Free ordaindu eta fro ordaintzen. Fro. Fro, ja. Bai. Bueno, hemen jarraitzen dugu, eta ez dut ulertzen, unez, hexagonak lau zesan edu horrek. Lau hexagono? Ez kodea ez egiten du. Kodea? Ze kodea? Kode bat. Bueno, laguntxoi azaldu pixkat. Azten zenean egiten, azaldu, a ber, ze egiten ari zen. Nik ez dut ulertzen den, ze aizean bilatzen. Bueno, qué pesado figuras. La barbura berriz. Ez gauza importanteak dira armarioak momentu honetan. Ez! Zer da bai? Taupadak egin behar ditut. Hilin dira. Ja, baina ez dut ezer ulertu, ze pasa? A ver, una vez explicatu, has muerto que figure mientras te escondía. ¿Ze pasa da taupadekin? Pasada, figuras, entzuten dizunean datorrera korrika, eta eskutatu inbar dezu, eskutatu inbar zia, eta bera entzute du zure bihotza, eta egin bar dezu taupadak kontrolatu. Kontrolatu, eta zer egin duzu kontrolatu? Nahi gabe, gaizki klikatu du kontrolatzeko eta gaizkin dut, eta egin dia.